Nerea Bila, kaixo? Egunon, zer moduz, Txamin? Ondo, zer moduz? Ondo. Ondo. Gaur hemen txein jogu hitzordua, Elgetako herriko plazan, izen berezixa dakon herriko plazan, ez da? Mendizalen plaza. Ez da, ohikoa, olako izen bat, herriko plaza esan guretxo baten dago. Azken finean, horra, justo parian dakaune txia da, Federación Basko Navarra, bertan sortu zen, ondorioz, plaza honi, monsotzen bere omenez, izen hori. Hagen ez da, lehenengo alpinisten plaza. Alpinisten plaza. Ze horro izen diferentiak euki ditu egoera politikoak eta erakin, ez da? 26 alpinistena, 24an sortu zelako Mendiz Federakuntza. Gero gerratia dator, 1926an, plaza guztia zian, Plaza de España. Eta jo gero, bai, errepublikan galdu dugu, gerra egonda, eta represio baten ondoren, demokrazia dator. Demokraziakin batera, 1978an Mendizalen plaza. Hori da, ordutik Mendizalen plaza ontsa zapaltzen gabitzen dau. Esan behar da baina, itxura aldetik asko aldatu dela, ez da? Esan gura dut, garai bateko plaza honen itxuria eta gaur egungoa ez dago ja zer ikusirik. Ez, hemen, 36an agatzen bazinean, hor parean eukiko zinun, baintanala handi bat zaukan etxe bat, 2 sola 3ko, horrengoan antzerakoa, behian bebai, zaukan zutabe horietako arkuterite bat. Baina beste guztia desberdina da, aurretiko etxe hau, onultzago hongo zen. Lurrezko lurra zaukan, eta gainera hemen itxen idiprobak itxazian garai baten. Hemen itxen idiprobak. Bai, plaza hontan. Ez esan behar da, udaletxea dela oin hori, baina garai baten ez zela udaletxea. Ez, udaletxea zegoan atzean. Hemen zegoan botikari zuen etxia. Ez da galaz ikusirik oso etxe ederra zan, da plazia bertan zegoan, baina udaletxea atzekaldian zegoan. Eta hori dana aldatu izanan arrazoia, Espainiako gerra bera, ez da? Bai, 1926ko gerra honek herri guztia suntzitu zigun. Elgetak jasan hemen bombardaketa kopurua, etzan izan esku batekin edo bikin kontatzeko moduko, ez da? Ez, 33 asko ditzuk, ez da? 33 bombardaketan. Poblazio zibila, Gernika eta Durango esaten da, baina Elgeta beti izaten zen, lehenengo itxezan Odintxorta, gero Elgetako herria bera, eta ondoren beste frentea, edo alderantziz. Elgeta erdi izan harrapoten dela, beti harrapatzen zozku. 22 etxe suntzituak, guzti suntzituak izan zian, beste 21 erdi suntzituak, baina momentu baten Elgetan ez zegoen nun bizi. Eta azken finean itxen da bena da, hor parian dakau Mendizetako errefugixuak, ziala izatez gudarixen kanpalekuak, bertan zeuden txabolak erabiltzen dira bizitzeko. Elgetarrakan bizi zian, ez da? Hori da, eskadera egiten zaio udaletxeei erabilizateko. Hau dana baina, noiz hasten da berriz berreraikitzen, zeinek berreraikitzen dau, ze hori esanguratsua da? 1952an hasiko ia, eta 56 arte izango da lehenengo etapa. Orduan izango dira, justo udaletxea, udaletxe atzeko jardinak eta bertako etxeak. Berandutxoago, parean daukaguna, gain hemen dago konsulta, medikoaren konsulta, hau beranduago egingo da. Jardinekin batera eta etxeekin batera egingo da alondiga. Eta esan dugu, 1952 regiones devastadas, izeneko erakunde edo... Bai, hau patronato antzeko bada, bertan lan itzen da bena dira, gerra bukatzen danean, Franco dauzka, errepublikan soldadu eta miliziano mordo bat ondorio zeitzen dau, jende hori lanian ipintzen dau. Ezin duki kartzeletan. Suposatzen da, emoten dutzela 4 pesetetako soldata bat, 4 peseta horietatik 75% beraien mantenurako da, eta 25% familiari iritsiko zitzaion. Peseta bat, ez da? Kalkuloak eta eskero, hor ez daue... Bueno, eskonduta bazegoa zen, peseta bat gehiago. Bi. Eskontza erlijiosoa, zibilak ez da balio. Orduan ez daukazu. Seme alabak bakoitzeko beste peseta bat. Osea, que bueno. Pikinka, zeo zer, baina nahikoa, seguru. Nire kuriosua da, ez da? Esan lehen berbetan egon gara, esan doztazu, hemengo presuak hegoaldera joaten ziala laneikera, eta hegoaldekoak, Espainia hegoaldekoak, hona etortzen ziala, ez da? Bai, Franco dekreto bat eitzen da, eta ondorioz hemen egongo zianek izango zian normalian, andaluzak, estremeñuak izan daitezkeen. Euskaldun eman pegotezan, danak ez dira preso politikoak. Baita ere, azken alderuz baitez be, 60ko azkenengo etxietan, egon daiteke preso komunak.
hori gertatzen da. Eta zure, suposatzen da, lan eitzen bozu regiones devastadas-etarako, zure kondena gutxitzen diguala, ez? Hainbat egun lan egin, hainbat egun gutxiago gutxitzen da zure kondena. Baina heltzen da momentu bat, halako erakuntzak bukatu dira, baina zuain liberto bihurtzen za. Liberto bihurtzen za momentutik, beste lan bat eduki dezakezu, baina hilero agertu behartza tokatzen zaizun kuarteli. Zeure zigorra betetzen jarraitzen duzu. Bai, eta gainera batzu bukakatu zeben zigorra Franco hil ondoren. Joaquin Domínguez izan zen, udaletxea diseinatu eben arkitektua, eta esan behar da, garai hartan udaletxean bestelako pertsona batzupe biziziala, ez da? Bai, Daskaria bertan bizi zen, batzutan medikua bertan bizi zen, gero korreoz bertan egongo da, garai baten, eta pixkanaka ustu egingo da, eta horrengo eraikuntza hau funtzionalki bihurtuko da. Erakunde baten egoitza bihurtuko da. Azkenengo pisuan, oraindik, joaten bazera artxibotara, lurrean daukazu kumun bat bere bainera eta guzti, eta lurreko sukaldeko baldozak hor daude. Baldoz originalak, Kurioso hori be. Ikusi dugu, ez da? Nola berreraik izan, nola baita izateko utxetik Mendizaleen plaza hau eta inguru hau, baina ez udaletxe aurreko partia bakarrik, atzeko partia bebaia. Guazen arutza, Nerea. Vale. Honetxek udaletxe atzian eta parrokixan parian dauzen jardina, bate pentsau aldau, jardin honeik historikoak diala, ez da? Ez da, honeipe gerra hostian injakoak dira. Guztiz. Hemen etxeak egongo litzateke. Lehenengo laukitxo hortan, lorategi hortan, egongo litzateke ziurazki udaletxe bera. Ondoren eskola etorreko litzateke, alondik hemendik ibiliko litzateke, eta hemengo paret hontan egongo litzateke frontoia garai hartan. Pareta bakarrekoa. Eta etorri gaien bide hau ez litzakeolako izango, hori tapauta egongo litzakeelako, hor ez litzake pasabiderik egongo. Hori da, hor etxe bat eukiko nuke, hemen erdian txabol antzeko bat, eta hor itxita zegoen toki hortan, justo hain lehen kutxa egon tokian, egongo litzateke larrialdi postu bat gerra denporan. Gerra denporakoa. Eta honei danape, hoixen, ez da? Regiones devastadasen lanari edo haren eskuartzean ondorixoz izan. Elizan be, eskuartu ebein? Bai. Elizan daukazu lehenengo zatia, dala 18. mendekoa, ikusten da garrixan koloriakin bakarrik ez. Hori bai egongo litzateke sakristia toki berdinean, baina beste guztia berria da. Erabiltzen da estilo berdinean, neoklasikoan, eta erabiltzen dira triglifo eta metopetako eraikuntza berdina, eta metopetan agertzen diren marrazkiak berriz ere antzerako zerbait egiten da. Saiatzen dira hori jarraitzen, ez da horti datorren inbiarrian monstro bat, parte ezberdinekin, estilo ezberdinekin, dana bat. Eta gainera frontoi bat ipintzen dut goikaldean politxo bat galditzeko. Gero adibidez, desagerturiko hor gainean zegoan, kanpandorrean, arku gotikoa eta berrean kristalera desagertzen denez, okulo poli bat jartzen dugu. Ez da edozein okulo, hori da de kristalero bueno. Hori da. Vidrieruak zidan. Behin hilena zitea ondo inbidean. Bai, Parisen zorken sorrera enpresak, gero zabaldu ziren beste bi bat Madrilen eta beste bat Donostian, eta hor gora faten basa, hortuko firma da de San Sebastián. Nerea, bila, hementxe bukatuko dugu gure gaurko ibilbide hau. Eskerrik asko, garai bateko elgeta, esain garai bateko elgeta zelakoa zan gogorara azten, seguru, elgeta ezautzen dauen askok, ez ekizela. Historia. Ziur ez, eta beragentzako beti izan da hau, ongo elgeta da, ez dakaz ikusi benetan. Bazen dakoan, Nerea, bila, eskerrik asko danagatik beste. Horrengo arte, ondo izan.